Behar nizun, Mikel. Eta zu, eskolta bezala ibiltzezea, ez da? Bai. Jendeak ez dakina jakiteko, zer da zehazki eskolta bat saskibaloian? Bueno, a ver... Kalian bakigu zer dan, kalian eskoltak bakigu zer dian, baina saskibaloian galdu itogea. Antzeko zozer. Antzeko zozer, bai, Ez, bueno, saskibaloian 5 postu daude, batez, basea, eskolta, egala, egal pibota eta pibota. Vale, nik ezakitena, basia da, dominatzena historia, ez da? Bueno, guatzen altuen gatik. Basea normalitatea txikienak, gero eskolta, bigarren txikienak, gero egalak, ertainak, egal pibotak, hor pibotakin bat hundienak, eta pibota izatea... Eta pibota ja armaio hundilena, no? Armarillo bat, bai. Ni hortan, eskolta, hor, txikienetarikoa. Txikilla baina bizkorra. Bai, laguntza. Eskerrak txikilla dan, ni zertan jarriko zian, irzea, recoge pelotas, hola. Txisla, mar. Hankatartetik anra, barroa, Liganena, bai, Joseba, liganena, bai. Liganena, bai, ez da. Ian pibota izan zaitezke liga batean, regionaletan, edo. A ver, batzutan ikusten da horren... Hor zarautzen badago, zaraut. Taldeak bai, badago. Eta hor, esaten nintzen, beti da horren ikuste dala, eta NBA-an o aurrengo ligan da beti txikien bat, Bai, eta normal... Txikia ikustea, seguru ni baina hundio, gala. Baina txikia ikustea, jendea hundi horren artian, ez da? Bai, hor txikienak beti izaten dira talenturik handiena dutenak. Bai, ez da? Bai, eta hor nabarmentzen da asko. Bai, nola manejatzen duen ekipo guztia aurretatzea, ez da? Ja, ere... Bueno, eta beti jolastu ezu eskolta moduan orduan? Ba, aurten hasi naiz, base postuan jokatzen, orain bueno, eskoltan hasi naiz berriz, baina gure basetako antolatzeietako bat, Aitor Zubizarreta, aurren boraldian sorbalda buskatu zuen, eta, bueno, horrego nahiz laguntzen, Xabi Orozi. Polivalentia izorduan, ez da? Ba, ez pentsatzen ez nintzela inbeste, baina horten ikusi tokatu zai. Vale. Bueno, eta zen muskoa izan da ibilbidea guztia, inbeste urte saskibaloian profesionalki, nungo esatu egeio, etxetik kanpo, geho bertatorria izenian, Mallorca esan dekena irla batian, zekiat zer bizipen egitu. Saskibalai aldetik? Bai, saskibaloia, o bizimodua edo... Ba, etapa ezberdinak izan dira, ez? Esango nuke gehien gozatu dudan lekua Donostin izan dela hemen Gipuzkoa basketen. Etxian beti hobeto. Bai, baina, bueno, gero Hueskan egon nintzanean, nire etxetik ateratzen nintzen erengo aldia zan, eta, horitzapen oso nahi ditut, hango jendea eta, bueno, gero Mallorcan ere oso lagun minak egin ditun ere, eta Bilbao basketen aurka miribilan jolastu genuen finala, ACB ligara goikorretzeko, eta, bueno, polita izan zan demoraldi hori ere, baina, usteet, horitzapen oberenak hemen Gipuzko basketen izan ditu dela. Eta okerrenak ere, esan behar da. Bai, Bueno, hola izatek. Eta zezan behar nian, egia esan, zenbat urtekin itezea profesionala, hortaz bizizea, tokatzen zaizu etxetik kanpo jutia, eta ez da erresa, ez da? Azkenian etxetik kanpo jun, bai, lagunak ite dituzu, baina ini bihar dituzu, ez daude etxeko... Nekin zingo, hori bertara bota. Bai, bertara bota. Harriko jo golio berdin pizkat, azpin. Vale, eta bota bertara, tipula guztia, oide. Esaten nahi nintzana, ez dakit, askotan emateunez, segundo, Mallorca nao, bai, baina egon inberdekan, eta horta egon berde buru belarri, ez da? Bai, nire aldaketenek handiena, sumatu nun aldaketarik handiena, voltatu nintzanean, batez ere izan zen, kanpoan nengonean, sumatzen nun, saskibaloia eguneko 24 ordutan zegoela nire inguruan. Azkenean hemen, entrenamendutik ateratzen naiz, eta lagunak ditut hemen, familia, txakurra dut, oain Axularren ikastolan lanean nago, ere, orduan gauza ezberdinak ditut, eta azkenean deskonektatzen dut, ez? Baina, bai, hori uste izan zen dela aldaketarik handiena. Eta hobea. Kanpoan zaudenean lanagatik batez ere, bueno, lana, bai, gustoko duzun gauza da, baina azkenean, ez da? Bai, eta askotan, bueno, bakitu denboraldiak ondo ez dijo bazenean, zu zaudenean ondo jolasten, ni behintzat gehiagik pentsatzea etortan, eta... Ez, eta gaina esan dezuna, euneko zaude hortako, eta igual ez zaudea jolasten, o igual bankillo pixkata izea txupatzen, o igual aizeetak izea iten, da horrazte dia buruko histori bueltaka, ez da? Hori, bai.